Udaberria zutan, ia eun haiku izeneko poesia liburuarekin heldu da Jose Mari Iturralde Donostiako liburu azokara. Idazle tolosarrak gaur aurkeztu du lana udal liburutegian, eta izenburuak berak dion bezala 89 haiku osaturiko antologia bat da. Gaurkoan nator Udaberria zutan, ia eun haiku liburu atera berria aurkezten. Poesia liburua da, poesi liburu berezia izan ere, poema hauek haiku modura daude idatziak. Haiku da izen japoniarra poemak idazteko modu bat. Oso poesia trinkoa da, oso plastikoa, irudi bizi asko dituna, baina zaila aldi berean izan ere arau finko zehatz batzuk bete behar ditulako. Liburu hontan hitzaurrean esaten dut nola behar duen izan haiku batek, ze arauak eta bete behar ditun. Eta esango nuke liburu hau ia eun haiku daudela, hautaketa badala antologia bat, nik pare bat liburu dauzkat prestatuta aspalditikan, 1000 haiku eta bat gehiago deitzen dienak, bat eta bi, urteak da mazkit poesia mota hau lantzen, eta lehen haure esan dut, iruditzen zait, gaur egun, jende askok erreparoa dio, errespetua dio, baita beldurra ere poesiari. Eta nik uste poesia mota hau, haiku delako poesia mota hau, zubi bat dala poesiaren mundura inguratzeko. Modu errez batian, oso poema sintetiko laburrak dira, oso trinkoak, errezak ulertzen, ez hain errezak egiten, baina bai ulertzen, sentitzen, eta orduan zubilana egiten dute poesiaren mundu zabal haundi horrekin, ez? Horregatik, nik normalean literatur tailerrak eta literatur ikastaroak ematen dituenean ere ikasle egita esaten diet, trebatzeko, irakurtzeko, eta horrela pixkanaka poesiaren munduan sartuko direla, eta bildur horri, errespetu hori jungo zaiela pixkat gutxinaka zikera desagertzen edo kentzen. Esan bezala nik aspalditik landu dut genero hau, unibertsitatean nengoen garaitik, hemen hitzaurrean aurkezpenean esan dut, unibertsitatean nengoenean Octavio Paz poeta mexikarra handiaren liburuk irakurrita hortik hasi nintzen pixka bat zaletzen, eta gero urteetan beti haitu naiz, bai soldaduzkan, bai kanpoan egon naizenean eta poesia hau lantzen. Hemen esplikatu lehenago, gure kultura, gure mundua oso urruti dagoela japoniar mundu, japoniar kultura, japoniar poesia gintzatik. Eta hori izango da, akaso, agian oztopo bat idazlearentzat, baina irakurlearentzat ez duke behar izan. Esan nahi dut, irakurleak egin behar duna da hartu liburua lasai-lasai, poema atxo bat, haiku bat irakurri, begiak itxi, eta horri bueltak eman, gozatu, saiatu mundu hortan, mundu plastiko hortan sartzen, eta horrela pixkanaka hasiko da gozatzen.